Euskadin askatasun osoa lortzeko aukera aztertu, elkarbizitza normalizatzeko ekintzak zehaztu, eta Eusko Jaurlaritzak aurreko eta oraingo legealdian egin duen lanak goraipatu. Hauek izan dira Patxi López lehendakariaren eta hiru lehendakari hoien bileren ardatz nagusiak. Euskal gizarteak indarkeria terrorista behin betiko amaitzeko beharrezko diren neurriak aurrera eramatearen nahia azaldu dute lehendakari hoiek.